Kaixo lagunok, arnasgunen inguruan galdetu digute hirugarren proba honen bigarren zatian. Eta gu, mintzontziok, mintzalagun taldetako kideak garenez, horiek aurkeztuko izkizuegu lehendabizi. Mintzalagun taldeak Euskal Herriko arnasguneak direlako. Izen ezberdinekin ezagutu ditzakegu mintzapraktika programak. Solas laguna, berba laguna, solaskide, mintzakide eta abar. Baina denok mintzalaguna komunitateko arnasguneak osatzen ditugu. 2020ko datu bilketaren arabera, 721 kide bildu ziren astero euskaraz aritzeko 1222 taldetan. Beraz, 1222 arnasgune osatzen dituzte mintzalagunek Euskal Herri osoan. Baina zer da arnasgune bat? Zergatik dira mintzalagun taldeak eta ondoren aurkeztuko izkizugunak arnasgune? Normalkuntza prozesuaren gako bat euskararentzat espazioak eskuratzea da. Bateko naiz besteko adituak badatoz, hizkuntza batek bizirauteko ezinbesteko dituela euskara nagusi izango diren espazioak, arnasguneak alegia. Espazio berean, bi hizkuntzatan ezin da jardun modu iraunkorrean, beti bat nagusitzen delako. Zentzu honetan, elebitasunaren mituari aurre egingo zaio. Ez da nahikoa gainera, euskarak modu simboliko edo bigarren maila batean lekua izatea espazio horietan. Nagusi izatera heldu behar du, eremu horretan iraungo badu eta normalizatuko bada. Arnasguneak sendotzean eta edatzean dago gakoa, eta hizkuntza batek aurrera eginen badu, bera nagusi den esparruak behar ditu. Arnasgune horiek behar ditu. Eta horietako badugu Bergarako ludoteka. Euskaldunok esparru guztietan euskaraz aritu ahal izateko guneak izatea ezinbestekoa da. Horrek emango baitio bizindarra hizkuntzari, eta horiek zaindu eta edatu ezean akabo euskararen etorkizuna. Mikel Zalbidek definitu zituen bezala, euskara bere kabian sentitzen den bilguneak dira arnasguneak, inork xaxatu edo eraso gabe, etxeko nagusi sentitzen den eremua. Bergarako azoka dugu beste arnasgune bat. Bertan, hizkuntz paisaiak, errotuluak, kartelak, idatziak, oharrak, funtzio simboliko eta informatiboa betetzen du. Eta zentzu batean ere, euskal hiztunoi ere eragiten digu. Adibidez, lehen berba euskaraz egin behar izaten dugunean, erosoago ekingo baitiogu euskarazko euskarriak duten leku batean. Beraz, hizkuntza paisaiatzat hartzen ditugu udaleraikin batean ikusmiran egon daitezken errotulu, kartel eta bestelako euskarriak. Eta aipatu bezala, honek eragin zuzena du gure euskara erabileran. Ludoteka ere arnasgunezat jo genezake bertan euskaraz eroso eta lasai hitz egin bai dezakegu. Eta Bergaran ere topatu dugu jardun elkartea. Euskarari hauspoa ematen dion euskara elkartea. Salto batean, Nafarroara joan gara, Burlatara hain zuzen ere. Nafarroako euskaltzalen topaguneren egoitza Burlatan baitago, eta bertatik, Nafarroan euskara sustatzeko egitasmoak antolatzen dira, eta jakina, euskeraz. Beraz, hona hemen beste arnasgune bat. Gure azken arnasgunea Donostian topatu dugu, Zinkunegi Optika. Zinkunegi Optika Donostiako Hernanikalean dago, eta bertako langile guztiak euskaraz dakite. Euskaraldian izena eman zuen Zinkunegi Optikak, eta bezeroentzako arigunea izan zen. Bertan, lasai asko, euskaraz aritzeko gunea delako. Beraz, beste arnasgune bat ere dugu Donostian.